Animatu zaizkigu, eskerrak, badagoa, festarako, ondo pasateko, eskerrak, eukiak egoela deusen dute, aberazko egiten dira, eta batzarea dugu, anaitasunez, dugu egin, ia, abisu bat bat digute, bale, te quiero dedicar, a ver, nos dan el aviso para el corte de tráfico que se realice para poder realizar el campeonato de las oliveras. Mendoza y Jariuga tiene Rocherato. Betigotitik atzeman dute, Zainago Ramon Santa Maria presote dago, Josu Hernández bere ondoren, gero Ander Arrentxe eta Jon Parea. Zerrendak jarraituko du hau probatzera doaz. Lehenengo etxira neurri hartzeko aldapari. Betigotikoak esan dezatela, ia prest dauden, errenago, mobilari begira. Babes zibilekoek ia lehenbailen esaten diguten trafikoa egiten dela. Bide batez aipatuko dizuet Bidasoa Atletiko taldeak urtero egiten duen bezala San Martial igoera antolatzen duela. Plaza honetan ere eskertzen dudala pila bat txotnak irekiak egotea. Horiek ere badakite gu plazara etorri ezkero girotze partean daudela eta eskerrak eman horiek ere. Eta ia poliki-poliki plaza betetzen dugu eta hauekin ere bakoitzak bere ekarpena egiten duen.
Beti prest denak, babes zibilekoan onarpena dugu. Erantzun, mesedez. Ramon Santa Maria, prest dago, bai, ez, bestela txandapasa egingo dugu. Mesedez, erantzun. Urrengoa Josu Hernández izango da. En la radio habla, mucha gente se suma al ver las semillas florecer. Y se suma fuego sobre llama, suman los críos al crecer, suma tinta sobre papel. Suma, suma, suma. Suma, suma, suma. Suma, suma, suma. Dagoeneko preso den dago, trafikoa postura dago, beraz, goitibera egiko proba, Ramon Santa Maria prest dagoela baieztatu ditaten, beraz, Bolivia dago, guztia dago, neurri hartu mentari, hauze zituen ere proba, 3, 2, 1, ja! Dagoeneko Ramon ari da, iristen ari da, bere kasko eta guzti, badirudi moldatu dela, hauxe da bere lehen froga. Maten du moldatu dela, beraz, bere lehen froga egin du. Ederki Ramon, gora igo zaitezke, eta orain, Josu Hernández. 3, 2, 1, aurrera Josu, Ander Arretxe, prest. Josu Hernández da, prest, Ander Arretxe. Jendea begira gabil, hortxe daukagu, nena esandu da Josu Hernández. Nola baita askoak ere, presto egin dio laguntzariak ere baditu. Baina, bueno, kontutan hartu, proba dela, beraz badutu beste tetxina bat egiteko. Josu, gora, bai? Josu, gora. Bigarren proba egitea. Ander Arretxe prest, urrengoa Jon Barea. Ander, 3, 2, 1, ja! Ander Arretxe, ez dut gora, hirugarren badakizun jaketako kontatuko dula. Ante bat, goian Jon Barea prest dugula, urrengoa Otxon Larrarte. Jon Barea, 3, 2, 1, aurrera!
Dagoeneko iritsi da lehen parea, ez duzio orain arte egongo benezik, era Antxol Kanarte egon behako prest, eta Iñaki Otegi urrekoa. Beraz, Antxol, 3, 2, 1, aurrera. Iñaki Otegi prest dagoela zemaketu, Iñak urrekoa. Beraz, Iñaki Otegi, 3, 2, 1, aurrera. Iñaki Otegi, Es en directo. Gonzalo, Diego, Jon, Iñak, 3, 2, 1, aurrera. Yo lo espero más.
Rollo a la mitad. Yo hacía aquí, por aquí una. Por aquí. Pero ya. ¿Está abajo, eh? Hacemos aquí, después de esta puta cara. No, ahora no puedes, estamos en el tiempo. Zer moduz, valorazio bat. Bueno, la verdad que bien. A ver si no hay. Pensaba que íbamos a ir más rápido, pero esto. Poca prueba hemos pasado, poca prueba. Vamos. Es en directo. ¿Qué os está pareciendo? Todavía bajan un poco despacito. Están pillando ahí un poquito el callo y la siguiente, alguno contra el fardo. Agur. Unai Arretxe, Neri ekarri du, Eneko Tabar, eta Enesu Mirai. Oiek daukate geniberan ikera, zaten daukara. Borja Ibañez. Si aguanta la cuesta.
Ahora la chica, ahora sí. Ahora sí que va a molar. Alguno hostia. No, escúchame. Tienes que apuntar un poco, por lo menos. Borja Petxira, Petxira, baina berrita, bere proba ditu, Borja iko gora. Horrekoa berea daukana, Unai Arretxera, badakit gero, ezagutela Jon Parea, Beraz, Unai Arretxe, gertu bat daude, zure kontiberanekin aurrera. 3, 2, 1, ja! Unai prestatzen ari omen da, beraz, askar Unai, berako gaitza, urreko partaidea izango dugu Unai Arretxe, 3, 2, 1, aurrera. Jon Parea prest. Lasai, dara, zidan disfrutatu zatela. Orain prest egon beharko luke Jon Parea. Beraz, Jon Parea, 3, 2, 1, aurrera. Antxol Larrarte, egon behar du prest, goia. Antxol Larrarte, zure bigarren Petxira egin behar duzu, gurekoa prest Iñaki Otegi. Antxol Larrarte, lehen egin du bere Petxira, orain bigarrena, beraz. Antxol, 3, 2, 1, aurrera. Petxe dator, Antxol Larrarte, egin du bere bigarren Petxira, ezeres Antxol, ekarri koikidu batua. Urrengoa beste, Iñaki Otegi, eta prest, laukotea, Gonzalo, Diego, Jon eta Miguel. Antxol Larrarte Petxitu, Iñaki Otegi prest egongo da, beraz, 3, 2, 1, aurrera.
Otegi ketxe honen da, beraz, laukotea prest dugu, Gonzalo, Diego, Jon eta Beñat, prest aldenean. Laukotea prest egongo delakoan, 3, 2, 1, aurrera. Aitor Valiente. Gorka Susperregui, etorra daiteke goitibera gita, Gorka Susperregui. Laukotea jetxi zaigu, hauen beraien egitako goitibera horretan, erreziazio. Aitor Valiente prestatzen egongo da, urrekoa Iñaki Zalaberria. Gorka Susperregui, edo etorri, erantzuna pasa. Gorka Susperregui, zure goitibera egiteko. Lineako autobusari txalo batek joko dugu, zergaitik ez pilotua. Beraile goitibera egin beharrean beti gora egingo dute. Ez ditugu zailkapenen sartuko. Gainera autobus hori ez dago kargatua, kargatu izango badit. Doakoa izango badit, norbait iritsiko baginen, hortara ere. Goitibera egiten daude, ia autobusa animatzen da. Zaideari esan, martiakalea ez dut dena ikastera, tokien esaten autobusa gora ditua, radio txotxokara txarra batek, azkene garen gainean, zengo dugu. Ánimo, venga, autobusero, martiakalea. Bauzu meritua, badakigu lanean zaudela, animo! Bale, autobusak pasa ondoren, abizua dago jateka. Jarraituko gure erretarekin, Aitor Valiente presten dut, urrekoa Iñaki Zalaberria. Aitor Valiente. Tienes que pasar por este puerto ahí. Aitor, Tío, bien, back, aurrera.
Otro Aitor, Carri Zure Goitibera Nera, Iñaki Salaberria, Urreko Apres, Diego Benito. Iñaki, Inu, Bi, Bat, aurrera, Diego Apres. Aitor Mariete, Carri Goitibera, dagoeneko ditu, hiru batik, gokta zuzioten, Urreko Arrela dago, Álvaro Bomba, Goitibera Escuela. Dagoeneko iritsi zaigu Iñaki Salaberria, bigarren proba egin du Iñaki Elkarri Goitibera. Diego Benito prest dugu, eta hurrengoa Javier Ayerbe. Prest Diego, Inu, Bi, Bat, aurrera. Javier Ayerbe prest. Urki Rojo, Ezeiba Sánchez, mira, Álvaro Bomba, Goitibera Escuela, Gorria Libre. Egiran dugu, azpia dira. Diego Benito Cristian Ramón. Diego Benito, Ochila, Javier Ayerbe, Monteko Bezarre, eta hurrengoa bere Goitiberarekin Borja Imaña. Javier Ayerbe, Prest, Inu, Bi, Bat, aurrera. Borja Imaña, Prest. Aitor Panteón, Goitibera Villa, Iker Panteón, Goitibera Villa, Valentín León, Goitibera Villa. Dagoeneko, ezin zaigu Javier Ayerbe, beraz, Borja Imaña, bere Goitiberarekin bera, Inu, Bi, Bat, aurrera. Urreko Apres, Unai Arretxe. ¡Oh, qué bueno! Dagoeneko iritsi zaigu Borja Imaña, Goitibera Eskualarekin. Unai Arretxe, Desgraziaten Arretxe, Lasai, zuten daituzte. Unai Arretxe, mesedez. Unai Arretxe, Urreko Apres, Eriko Tabarrik lehen izango du, Josu Oianik, ere bai,
Oye, presta bola izquierda. Hemendik agintzen denean. Ander Arretxe presta dago. 3. Ander Arretxe kometa bota bera. Zango digu, bakaitu gakoen edo, agian jubiak edo. Vale. Ander Arretxe presta dago. 3, 2, 1, ya. Beraz, Unai Arretxe presta duela ulertu behar dugu. Vale, Unai Arretxe prest, 3, 2, 1, aurrera. Eneko Tabar, prest. Eneko Tabarrek lehenengo dago. Unai Arretxe aurrera, Aitor, guretzat. Orain Aitor horretan bera gazteitzen zertifikatu, oinak irakuzta.
Zemus, deklarazio batzuk. No, letxe, hori bizitza esana, se me ha soltado la rueda. Bueno, ongi. Urrengora. Eneko eta bat, goia parima dago aurrera, hiru, prez bat dago noski. Eneko eta bat, eneko eta bat, Josu Goiain, eneko prez dago, hiru, bi, bat, aurrera. Llega el crucero, ánimo.
Bueno, como también Unai egotean kolumen prez, ez ezagun gehiago atzeratzeko, eta uste egingo da, egin ezagun bigarren jetxiera, askar, eta ja lehiaketan zuzen zen. Aitor Mateo, Iker Mateo eta Valentín. Italian, hauekin, roa guztiak eginda, aurrera. Aitor Mateo, lehenengo Aitor, ateratzen da. Iker, Valentín, atera con Santabolero. Valentín, Gustavo Sanz,
bigarren proba du, eta hiru, bat, aurrera barekin, eta azkenekoa Josu Oiain. Ramón Santa María, a ver, Babes zibileko hartzen duten, autobus bat ageri da, hau da maizten. La gente sin frenar, Ahora a coger tiempo, Ramón Santa María, Ramón Santa María, behar dugu konfirmazioa, denbora hartzeko. Ramón, hiru, bi, bat, ja. No sé si alguien te aparece. Neri abisua bazatean,
Urrengoa prestatuko dugu. Josu, Fred, Nino, Bi, Bat, aurrera. Urrengo lehiakidea Ander Arretxe. Josu Hernándezek egitako denbora, 24 segundu, 0,04. Ander Arretxe Prest. Nino, Bi, Bat, aurrera. Hemen dugu Ander Arretxe. Hogeita hamairu segundo, 0,34. Jon Barea Prest, Hiru, Bi, Bat, aurrera. Urrengoan lehiatzen Antxon Larraste. Jon Barearen denbora 27,43. Oraingo denborari honetan Antxon Larraste, Prest, urrengoa Iñaki Otegi. Antxon, Hiru, Bi, Bat, aurrera. Antxon Larraste egitako denbora 28,05. Iñaki Otegi Prest. Urrengoa Aitor Arzuaga. Iñaki, Hiru, Bi, Bat, aurrera. Bastante cruzada. Bueno,
Berotegi, markatuta dagoen, eta nagoz, hogeita nagoz, Odaiz, Aitor Arzuaga, beraz, hiru, bi, bat, aurrera etor. Beraiek egitako bitigerarekin lau txertxiko dira produktibera horretan, Elkarretia, Diego Carrera, Jurko Joz, eta Iñaki. Prez daude, hiru, bi, bat, aurrera. Hurrengo partaidea, Aitor Jurko.
egin dugu, horrego dut honeta, urrengoa bien aprestu dago, beraz. 3, 2, 1, aurrera. Diego Merino, Vicente Llaz, 3, segunda, buena, Borja, Ibañez. Diego Merino, egindako denbora 83:87. Javier Presto betago, Javier Ayerbe, ondo badago esan, mesedez. Javier txiko du, beraz, Borja Ibañez. Zuek esan prest dagoen. Borja prest dago. 3, 2, 1, aurrera. Egindako denbora Borja Ibañez bere prestatzeko kointziderarekin 29:25. Javier Ayerbe prest dago, beraz. 3, 2, 1, aurrera, Javier. Lehiakide guztiak pasatzen nahi dira, uste arrakastatu izan da, espero, 52 gorako partaiotza egon da, eta gero kantu goiza izela edo euria ikikututa gertu diren etxiak, hala ere, gehietxetan betetu dira, energiazko osatu dute, osari batetan, batetan, ametxe dato, bale? Iazaren gora, 96 segundo, amaika, gindu, beraz. Urrekoa, Unai Arretxe. Unai Arretxe, bere goitibera propioa egin edan. Beraz, Unai preta duenean, urrekoa, ebiko gana. Unai presta beta dina, preta go, 3, 2, 1, aurrera. Unai Arretxe etxiera egiten ari da bere goitiberarekin, urrengo aldeko tabatzen da, oaitxe ditxira, abida da guztian, ia genditzen izan da, bestela paketa joko, ditu da. Horrengoz, kronoriko berena, Unai egin digu, 24 segundu, 0,67. Eneko tabar, presto betago, beraz. 3, 2, 1, aurrera.
Aitor Mateos izan dugu. Azkeneko partaidea, Josu Moyane, Erteo Gonzalilla, berekin bukatuko dauden lehiaketa, eta gero partide guztien berentzara urkintzen eskatuko dizuegu, noraituko zailtapen eta kandidat duten egiteko, salida. Venga, deklarazio batzuk, momentuko kronorik onena, pozik emaitzakin. Bai, oso pozik. Hala. 46,35 berak. Aitor Mateos, Dino, Vicky. Es una bodega. Aquí, tío, aquí al lado, tío. A la bodega, Yo sabía el cartel. Veíamos el hotel vas a separar el coche seguro y digo, va, mejor voy a entrarnos en plan y el coche pasó. Vale, digamos, yo alrededor de las alcantarillas que eran ya Iker Mateos, Hiru, markatu dut izan, Aitor Mateosek egitako denbora, 33,06. Ez da denbora horrena, baina posa handia hartu dut. Ia Iker Mateosek zenbat egiten dugu. 3, 2, 1, aurrera. Valentín, León, Prest, eta azkenekoa, Josu Moyane. Aitor Mateosek, 93,06 empató. Ikerrek, Anaiak, 93,08. Valentín León, eta azkena, Josu Moyane. Valentín Prest, Hiru, Cristian Nicolás, beraz, Josu Moyane izan azkeneko partaidea. Honek, zenbaki borrokiak bakiak gaitegu, porque 29,00. Eta bai, azken partaidea, Josu Moyane. Josu
surprise. Zendira goia goitiberak bali baditu, etxe eginak dira. Ez ez, gero nahi bauzuen dana korpelean jetxi, baina molduz minik hartu gabe. Josu prest, 3, 2, 1, aurrera! Hau zer dugu azken partaidea, Mitxel Uriozu,